Beno, bideo honetan ikasiko dugu piramidearen volumena. Horretarako esperimentu bat egingo dugu. Jodetzagun daukagu piramide lau angeluar bat, oinarria karratu bat. Eta badaukagu prisma lau angeluar baita ere. Oinarria karratu bat da. Eta karratu hau piramidearen oinarria eta prismaren oinarria karratu berdina da, neurri berdinarekin. Eta altuera ere berdina da. Bai, orduan esperimentu zer izango da? Piramideen barrukoa beteko dugu urarekin, eta gero ura hori prismaren barruan sartuko dugu. Eta ikus dezakegu nola prisma barruan sartzen dira justu 3 piramide. Bai, hau da, prismaren barruan 3 piramide sartzen dira. Baldin eta oinarri bereko eta altuera bereko prisma eta piramide daukagu. Orduan, prisma batean 3 piramide sartzen dira. Orduan, horrekin lortu dezakegu piramidearen volumena. Prismaren volumena aurreko bidean ikusi genuen bezala da oinarrien azalera bider altuera, orduan piramidearena izango da herena, hau da, piramide baten volumena izango da herena bider oinarriaren azalera bider altuera, eta hau da piramide baten volumena. Eta hemen jartzen dugu oinarriaren azalera, ze oinarri izan daiteke karratu bat, triangelu bat, pentagono bat, hexagono bat, oinarriaren azalera bider altuera, baina herena, bai, herena bider oinarriaren azalera bider altuera. Hau da, piramide baten volumenaren formula. Bueno, ikus dezagun adibide bat. Piramide baten altuera 20 zentimetrokoa da. Oinarritzat triangelu zuzen bat du, 10 zentimetroko hipotenusa eta 6 zentimetroko kateto bat dituena. Kalkula ezazu piramidearen volumena. Hemen daukagu piramide bat, oinarria triangelu zuzen bat, eta altuera esaten digute 20 zentimetro. Hau da altuera, bai, ez da prisma zuzena. Altuera da 20 zentimetro eta oinarria triangelu zuzen bat. Lehenengo eta behin ikusiko dugu zein da piramide baten volumenaren formula. Piramide baten volumenaren formula da volumena berdin herena bider oinarriaren azalera bider altuera. Orduan, altuera ja ematen digute, 20 zentimetro. Orduan, kalkulatu behar dugu oinarriaren azalera. Oinarriaren azalera, oinarria triangelu zuzen bat da, eta triangelu baten azalera da, oinarria bider altuera zati bi, triangelu zuzen batean, kateto bat bider beste katetoa, zati bi. Beste katetua ez dakigu. Orduan, Pitagoras erabiliko dugu, kateto hau kalkulatzeko, eta gero oinarriaren azalera kalkulatzeko. Bueno, hemen marraztu dut oinarria, triangelu zuzena, hipotenusa da 10 zentimetro eta kateto bat 6 zentimetro. Eta beste katetoa kalkulatu behar dugu Pitagorasekin. Goratu Pitagoras. A berbi, berdin, B berbi, gehi C berbi. A da hipotenusa eta B eta C katetoak. Ordezkatzen dugu, hipotenusa ordez A ordez 10 berbi, berdin, kateto bat B, 6 berbi, gehi C berbi. Orain karatuak egiten ditugu. 10 berbi 100, berdin, 6 berbi 36, gehi C berbi. Orain 36 positibo dagoenez, beste aldera pasatzen da, kentzen. Orduan, 100 ken 36 berdin C berbi, kenketa egiten dugu. 100 ken 36, 74 berdin C berbi. Orain karratua beste aldera pasatzen da, erro karratua jartzen. C orduan da, 74 zenbakiaren erro karratua, hau da, C berdin 8 zentimetro. Bai, hau da, kateto honek 8 zentimetro neurtzen du. Eta orain ja, prest gaude oinarriaren azalera kalkulatzeko. Oinarriaren azalera, goratu triangelu baten azalera da, oinarria bider altuera zati bi, oinarria da kateto honek 8 bider altuera 6, zati bi. 8 bider 6, 48 zati bi, 48 zati bi, 24 zentimetro karratu, azalera bat da. Horren ja, volumenaren formula aplikatuko dugu. Hau da, volumena izango da, herena bat zati iru bider, oinarriaren azalera 24, bider altuera. 20, piramiden altuera 20. Kontuak egiten ditugu, bat bider 24, bider 20, 480, dena zati iru. Zatiketa egiten dugu hau, 480 zati iru, berdin 160 zentimetro kubiko. Bai, hau da piramide honen volumena, zentimetro kubikotan. Agur.